Espainiako astrologoak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Historia honetan kontatzen da, edo behintzat izpuran kontatzen zuten. Espainiatik astrologo batzuk 2 edo 3 irten zirela, Pirineo goiti, eta Euskal Herrira llegatu. Eta llegatzerakoan gaba eta nekea, eta ikusi zuten halako etxeto zar bat, txiki bat, eta bertara gerturatu, kas-kas, eta eta emakume zar bat agertu zitzaien, eta hau astrologoek, eskatu zioten, aterperik emango zieten gau horretan, eta begiratu zeta, eta zuek zer zizte, zer zarete, astrologoak, ongi, eta zer egitute astrologoek, gu zerura begiratzen dugu, eta badakigu urrengo gunean, iguzkia edo euria ingo duen, eta zinteresera, sartu, antxe hartu zituen, eta jantzuten zerbait, mokau bat, eta zuek zer uste duzue, bihar seguraldia, eta guztugu bihar iguzkia eta beroa egingo duela. Bai ziur, nik ez dakit, ze nire astoa ibili da hor bueltaka eta gaizki eta urduri xamar, eta horrela gertatzen denean, euria egiten du urrengo gunean. Baina gu astrologoa gara. Espainiako astrologoak. Eta lotar joan ziren. Eta egun argitu baino lehen, astrologo hauetako bat esnatu zen. Esnatu zen euri tantekin. Atera irten zen eta ikusen eurila hasi zela. Horan isilik, bere lagunaren gana joan esnatu eta altxaiai, guazemak hemendik, ze euri hasi duk, eta igual hemengo emakumea gutaz parrezazten da, eta astoak bino okerra garela, eta alaxe eskutuan jantzi ziren, eta txetik txitsi, buelta man zuten, eta berriro Espainiara itzuli ziren. Eta alaxe frogatu zen Euskal Herriko astoak, Espainiako astrologoak, baino azkarragoak direla.